Kortatore zanen ni beti goatzen. Kluben beti baloi bat bazeon. Jendia hartuta, lautokean baloiak egin da zeata. Gu etorri zan horren goza, kutxilo bat hartuta zaz. Ez dakit naturala den, edo naturala zen garaia hartan, 28 urterekin entrenatzaile kargu hartzea. Ez. Eta gaina hori jon. Aurrenengo estropa pasaian. Estropa irabastea jon, Eta azkenak atu ginen. Otordutan, zeatan beti arrankontu hau bestia, txikitan gure eroiak ziren. Balkoian ikuste genitun da, impactantia zen bai. Abantari. Arraunan historia modernoan hasiera eta segida bertatik bertara bizitu zituen gaurko protagonistak. Altxerri sagaren kate begietako bat, bere bihotzeko taldearekin bizitako gaziak eta gozoak. Aletzeko bildu dagu gana Miguel Angel Lizarralde. Kaixo, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, urte batzu bai, arraunaren fokutik kanpo, zertan dabil Miguel Angel Altxerri? Lanen, eta gero handikan kanpoa eozer gauzetan. Nahi guztetz zaizkiten gauzak iten, denboa dakatenen gauzakin, ez dakatenen lasai aspertu, da lasai, ondo. Eta ze lotura du, baldu loturari garraunaren segitzea alduzu? Gutxi, segitu bai, beti nabil gaina hor hilo bat bilen guzu hor barruan dazkat, eta, baina, bueno, 10 batez, leno segitzen unetikan. 60 hamarkadan Orion Jaioa, arraunarekin lotura oso... 62an. Hori da, 60 hamarkadan. Barkatu. Oso lotura estua zuen, arraunarekin oso lotura estua zuen familia batean. Nola oroitzen dituzu zuk ordeukoak, gorru ume zinen garaikoak eta? Gure etxen, nire etxen bertan, aita, osaba bate bizi gendun bere garainea oso, arraunla joan da izan dagoa, aiten anaiak osabak, ezat. Gure etxean arrauna asko bizi izan dua beti. Eta bueno, ez tegit, beti oso presente zan. Otordutan, zeatan, beti arrankontu hau bestia, eta txikitan, gure eroiak zian. Gure txikitatik ganen ikusi dan, balkoian ikuste genitun da, impactantia zan bai. Akaso txikiei izango zinen zu oroitzeko, baina zure lehen urteetan, zeu 72an Jaioa zinen ez gero, Oriok 5 kontxe irabazi zituen, zure aita patroi zela tartean. Esan daiteke, bandera preziatu hori besoazpian zienuela, jaio zinarazu. Bai, ia gaina hor, 70ko arraun revoluzioare izan zan, hor aldaketa ondiki izan zan, era aldaketa bat bezala izan zan. Eta orduan, aurrenengo urtua itan da, bentaja handiak gaina irabazte zuen hemen ze pasada, eta orduan zeintzen, arraunak evoluzionatu. Orduan, zuk hori itxen, enitzan goatzen, eta enitzan kontuatzen, baino gauz horiek, azkenen betire markatu ite zaitu betire. Eta nola bizi zenuen zuege garai hori izan dute hori ikusi, eta gero pentsatzen dut, zeuk ere arraunean hasteko erabaki hartu zenuela, nola izan zen hori? Bueno, nik txikitan danetik ganiten nun. Arrauna beti behira eta beti erreio bastarren, da nik danetik ganiten nun. Bizikletan, korrika, natazeion ez ose ibilin izan, futbolen ez ose jardun izan, baina beti arrauneko zea hori burun. Eta aitai esaten nion arraunen hasi nahi nula, eta aitak ez azteko. Gaztegilan nitzala eta aspertu ingo nitzala. Segita. Orduan futbolen nebilen, eta behin, 12 urtekino, kuadrilako kasizian, arraunen, arten ez da la mia. Eta, kuadrilako kasi dia, eta pixkat, arrek arraunen hastian aizun, baina nahizian arraunlaiak gero ikusi. Baina ez da zon, hau asko ikusi behizitun. Azita, utzi, eta esatezun, alako baten utzi zian, joder, sartu nintzen ba. Arroño. Beste zerrez burun. Da holaxen. Esaten da, aulki mugikorrak ematen diola arraunlariari, edo behintzate bien uztarketa horrek ematen diola arraunlariari, tostakoa bakarrik ematen dion beste zerbait lehiatzeko garaian, fizikoki ematen diola beste zerbait. Ni dudik ez dakat. Nik inorrestet ezautzen nivel politen arraunen aulki mugikeron ibiltzana, aldatuko luken ikan aulki tostako arraunegatikan.
nik danak, ez hau zituten danak, zein jodek, aulki mugikorra, baina dudi gabe. Preparazio aldetikan, fintasun aldetikan, ez tekit, beste zea batzuk ematizu. Orduan ba, geho, egia da, nere ustetan, nere ustetan. Zuk arraunlai deportista ona bat, deportista ona baldimakazu, igual, errezota dana jarriko zu, alki mugikorren enbarkazio handi baten, o lo que sea. Variable gutxido daude, askoz gutxido daude. Han, beti era batea jokatzea, haizi alde batetik baldimakazu, estropa guzti alde hartatik ganikozu. Olatun saltuik ez to, ziaboik ez to, olatu ben velozidadeik ez to. Orduan, errezo, mekanikoago da? Bai. Karo, iztube ikustea enbarkazioa, oso iztube ikustea, eta joder, hone ze balantzek emerixi. Baina ez da haintzea. Hasierako velozidadek eta zeak eta pixkat hartze badimaz, gero ez daka, txalupan da enbarkazion askoz, tientu gehiago nibili, berda. Txuruago da, gaso. Bai, alde batea jute baldimazea, arraunen era batea emerdezu. Bueltakon, beste era batea, ez da berdiniten, ezin da berdinin txalupan. Eta, en cambio, variable horiek ez dazkatzu, arraun banko mobilian. Eta gero gazteari ere, ematen dizkio, gure ikuspegiti bintza bai, tostago arraunian eta mugitzen zara bai, baina zorren beste pentsatzen dut, zure bilbidean zehar, bai Espainia mailan, joango zinen Sevillara eta bar, baina Okar Espanez estatu batuetan eta ere, lehiatuta guazara zuolki mugikorrari esker. Bai. Ba, adibidez gu 13 urtekin hasi ginanen, Frantzia gute ginen, Kasabon, suston jute ginen, aiezian, eskolako porrak baino oso zobia, arrea guti azte bukera bat. Bueno, gutzako zan, azte bete lehenu oloikin gabetzen. Eta holako kanpo amuitzia, beste arraun jendia ikustia, beste arraun eiteko erak, eta gero, gero juveniletan, bai mundialetan izan itzan Frantzien izan ginen, iparraldien, eta gero baita ere seniorretan mundialetan izan eta estatu batuetan izan. Indianapolisen, ez? Indianapolisen, bai. Eta bueno, beste planeta bat da hori. Osea, han ikustezu zen nivel don, zuk esatezu, joder, ni hemen Espainia mailan da oso ondo osatzea gaituk, eta zea, baina aldamenen jartzeianen beste oitakok. Ez dutze, Bai. Eta asko. Etapak igaro zinituen, gazte mailatik hasita batez ere olki mugikorrean hasi, baina gero esan dugu beste ontzietan ere seniorren eta aritutako, eta emaitza honak lortutako ere bai, baina gure ontzi nagusia trainerua da. Traineruan, horioren garaiun batean egin zenuen estrenaldia, 19 bat urterekin, traineruan? Bai, 81an, emeretzekin, nire aurrenengo senior urtean. Ze mailako taldea zegoen kontuan hartuta gara hartan horion, lanak gogotik egin beharko zenuen horre tostarte bat bilatzeko? Bai, baina nik hori hortan binezte problemik izan. Nik altzan entrenamentua jartzezuna, eta oan digan gehiago, baina hori segurutik ganekan. Nik hortan ez dut binezek izan. Nik ez daten sartu dara zekat, bai o bai. Eta bueno, sartu ginen. Baina ilusioa, entrenamentuako bakarrikan. Entrenamentu behin, deskantzatu, eta bueno, azkenen lortu, sartzia bai. Nolako trainerua zen, nolako tripulazioa zuen gara hartan horiok? Jende helduagoa zure aldean eta ze aurkitu zenuen, agertu zinenean? Hor, zehatutakoan, korta etorri zan aurrenengo urti izan zen, eta ja, entrenamentu aldetikan bakarrikan, gu juveniletan aurreoko urtean, aulki mugikorren, urte guztiko estropa danak irabazi genitun estatuko txapelketa, gero mundialeta jundi ginen, danetikan. Eta senior mailan ordun etzeon olako jendia eta bai, baino etzeon olako zeikan. Kortatorre zanen ni beti gotzen ez. Aurrenengo kluben beti baloi bat zeon. Baloi bat zeon da. Igandetan da, entrenamentua joan horretik handa, jendia hartuta, lautokean, baloiak egin da zeata. Guatorre zan aurrengo goza, kutxilo bat hartuta, zazt. Baloiak fuera. Eta entrenamentun.
entrenatu. Ta orduan zan talde, veterano samarra, egia da veterano samarra zan, eta eskolakikua, baino han falta zan azkenengo zea hori. Gaia bat zeon, beste urtetan intzana baino desentek egio zeon, baino entrenamentuak eta irabasteko zea hori, irabasteko grina hori, eta hori konsegitzea irabaziz. Eta irabasteko inberdu, gauzak oso ondoin, eta itxugarri entrenatu. Beste sekreto asko ez gehioztu. Bueno, sekreto gehiago edo gutxio, kontu da zu trainura ailegatu, eta hurren urtean 92 urterekin Kontxako bandera irabazi zuen estrainako aldiz. Zuretzat dura amets bat izango zen. Bai, izugarri, ja. Gaina goatzen naiz, 91an bigarren gehatu ginean, eta bazkaita joan ginean, da ez tegit, itzerdi bat inun bazka guztin. Nekan galdu genulako, nik esaten, aurrenengo urtea torre, eta uste nun irabasteko zera zola, baina ez, San Pedro irabazi zigun da. Baina neonen egan malaletxiagin galdu genulako, da bueno, eta bigarren gua, egia da, geroa irabasteituzunak bezala estia. Osea, ilusioa bai, izugarria dalako, baina oso berria zea bandikan. Zuk ez tekizu estropa juten geroa ikastea. Estropa dominatzen bere denboak, bere zeak zure burua. Edadeoikin da olaz azkarretorrita zure rendimentuare zerra hoja bat ez dela da. Tikitak, danak ematituzu, hori dudik ez do, baina gero ikastezunen estropan juten beste gauz bada. Eta orduan, saboreatzekoren eirutzen zait, gero xio, ja bain pixka eta arraunlarintzeanen, baina aurrenengo urteko ilusioa irutzen zait, alde hortatik, ilusio aldetik ez tola kanbiatzeik. Hitz bat esan duzulen, galdu hitza, 91an bigarren geratu, eta galdu. Beste leku askoretan, kasik irabazte izango litzatekena, hori hon duzuen arraun grinarekin, galtzea altzen garai hartan bigarren geratzea. Nik beti hola ikusi izan duet. Eske, zu irabaztea jute baldimazea, baina, eta irabaztekoin baldimazu lana, eta irutze zaizu irabazteko probabilidade haundila dazkatzula. Espezu irabazten, zer da? Galdu? Beste gauz bada, irabazti ez da aurrena ailatzia bakarrikan. Irabaztia da, naiz da 5. 6. ibiltzan txalupa bat. Baina harrek beria botatze baldima du. Urte guztin bere lana indun bezalein baldima. Alduen gehienen baldima, horiek ez du, ez di aurren ailatu, baina irabazin du. Hori ikustea, nik ikustet irabazte hori, segun ze posiziotan, baina zure buru bai aurretikan eskatu badakazu nua, kumplitu bai ez. Zuek irabaztera irtete zineten oski, eta 8 urtean Kontxako bandera irabazi zen dituzten, 92an hasi eta 2000 urtera arte. Hori ez da kasualitatez egiten. Ez. Hor azkenen hori gaur egun bezala da. Gauzak ondoin, tripulazio oso ona euki, eta tripulazio horre izugarri zaiatu. Eta danak burun gauz beha. Hor beste, eske deporte mundu asko ze sekreto gehioik. Oiek espaldien azkatzu gauz gutxi dazkatzu, Irutzen zait, gauz oiek euki berra daudela, zaiatu asko, gauzak oso ondoin, eta gero, suerte txarrik izanez, eta zeta. Eta gero, zaude herri baten, bultzada ondila somatze zulako atzetikan, da zeta, orduan, nahiz dala, gauz oidanek sumatu iteue. Horri gehitu behartzaio, Kontxako bandera kopuru horri gehitu behartzaio, 90. hamarkadaren erdialdean hasi eta 2000ko lehen urtetaraino lortu zenutena. Euskal Liga 3 irabazi, 6 Euskadiko txapelketa, Espainiako 4 eta Gipuzkoako 3. Erreferentziazko taldea bilakatu zinaten. Bai. Mundu guztia zuen gure beira, Arrauna diferentek emate baldima genitun, danak arrei beira. Txalupa emate baldima genuen ez tekizer, dana txalupa.
palka forma diferente batekin ateatze baldin mazan, ai ama, arrekine problemak. Eta dana gure zen, irutzen zitzaion, akaso oiek izango ziala gure sekreto, baino gu urtarrilen azteginean, aurkimo gukeren da, ja irabazten azteginean. Treineliletan, bateletan, guk kanpenatok preparatu, izugarri entrenatze ginean, orduan genden daneako ondo. Eta gero, arraunlai fina, guk batelak eta guri tokatu izan duzaigu. Kanperatu Gipuzkoan, ni bezperan, ligan o zijoan, embarkazioak, aie junda, eta gu estropa igusten. Kanperatu Gipuzko bezperan, da. Eta aiek, irabazi ez, o segurantzi zugarri ikuste ez, eta kortak esan, bilar zuazte. Entrenatu gabe, eta junda resultado batera. Karo, baina gure grinare hoize zan, eta gero, hori da, kuadrilla ona tokatze baldima, eta hori ez da askotan tokatzen, orduan kombinaziok eta gauzak eta asko zerrezo dieten. Asko zerrezo dia. Orduan ematezun, hamen jarrita irabazita, han jarrita irabazita, ez. Baina hor, izugarrizko lana doatzetigan. Neguko lan hori. Joder. Bai. Izugarri. Horiok zein egin zuen lehia hola biziena gara hartan. Nik San Pedro esango nuke gehiena. San Pedro esango zan gehiena, bai. Oso jende gorra zan da... Eta gainak geho, olako kuadrilla on bate irabaztia beste satisfazio da. Esatezo, jarki kosta zaiak, abi zehatzen. Da, beste hartuta irabazte baldin mazu, minutu erdi batetik, bai, irabaztezu eta bandere etxea, baino burrukan indakon da gauzak asko ajustatu berdia gauzo jekola ola iteko. Eta falloik ez, eta irabaztia beste postasun bat emateu. Zu zeu gere, arlo pertsonalean, lauro itamaikaren urtean eta ailegatu zinenean trainerura eta ez zenuen izan, gero izan zenuen ardura edo pixua taldean, hasteko arraunlari bezala ere esango nuke, hasi horre espaldan eta 5. tostan eta hasi zinen, gero urtetan ikusi zintugun, hanketik, horrek ere noski, erakusten du urte gilaro ala arraunlari bate osatu egiten dela. Bai, dudik ez. Eta gero, argazkitan da, nere obideotan da, nere arronen iteko era, eta zate ikustezu, eta esteka koloreikan. Eta gero, bai, eske hasierako urtetan, hor zaude talde barru zaude, baino edade geixioko jendiak eta barrun emateu pixkat ardura hori. Eta gero, edade kontua izango, pixkat, eta urte kontu barrun pixkat indar geixio hartzen eizea, puesto pixkat estrategikotan zaude, eta baina hori uste gauz naturala dela. Ez dakit naturala den, edo naturala zen garaia hartan, 28 urterekin entrenatzaile kargu hartzea. Ez. Eta gaina hori jon. Horregatik. Eta gaina hori jon. Ez. Oso aurreotik baneskan eskaintzak, kanpotik da, aurroko urtetatik da, juteko entrenatzaile, eta nire buruganik entrenatzaile nun ikusten. Baina eskain inondik Eta egia da, korta juntzan aurrenengo urten, lehen da biziko orduan eskaini zinela. Eta ez esko esan, nik nitzan inondik nire Tito Mantzile ekarri zuen, eta harrekin beste 2 urte egin genitun, eta... 19 hori da. Eta 2000 urtean berri zenei, dane hartzen. Nitzan nire buruan nola zen, lana, errelebo gaiten nun lana. Gaina, arraunen nahi nuen da esaten honik. Arraunen, entrena horren, nola kristota. Nera aurrenengo planteamentu pixkat pentsatzen ezin izanen, zaten hon beste arraunlari batekin. Pixkat launduz, alkarri izan da. Klubekok eta pixka, akaso horrek problemak ekarri leizkela, batek erabatea eta bestea, eta, karo, gauz ez ezagun bat zan, klubian, olako apostu bat, eta zata. Eta ez zuen ikusten era hortaitia, eta azkenen, esaten, kanpoko eosein etorri, eta guko baina arte indeun lan guztia pixkat altraste jute baldima dana ziero kanbiatzeulako, eta zata. Alako baten, bai esko esan hon, baina ondo kostata, ikera jarri kostatu zitzaian.
Eta aurrenengo aldiz, entrenadoritzala, da hondik angoatzen ez, klubea joan, eta esaten nun, me cago en la mar. Ja, diferente ikusten nun kluba. Esaten nun, keska bildur, bezperan hola ni Juan Poltzakin lasai asko, eta urrungo gunen entrenadori esan zienen ja, eta bueno, uare esatu gendut, eta bueno, beste esperientzi bat. Eta gainera, kontxe irabaziaz estrenatu zinen, ez da urte txarra? Bai, baino pasagen itun errak, pasagen itun ara aliatu bitarten. Joder. Pentsatzu, aurrenengo estropa pasaian. Estropa irabastea jun, eta azkenak atu ginen. Pentsatu, nik itxea ze pentsamentuk eman itun. Ai ama, ze kristo pasatzen. Bueno, bere hartan segi, eta urrungo estropa santurtzin. Da, bandera tarrek horra jarri gendu. Bueno, pixka zeatuek. Baino, karo, jendia irutze zaio, arraunlari bezala funtzionatuta, beti barrun ibilia batek eta barrungo sensazioak eta gauzak, baino, enbarkazioa kanpotik ikusten, oiturik ez dago. Nik bai, baino, entrenatzaile bezala ikustia beste gauz bada. Txalupa jarri, arranketa, angulok, hau, ua bestia, neurrek eta jartzia eta, bueno, asko ibilinia nitzan hortan eta ez ditzaian ikeragarri zain, baino enbarkazioa kanpotikan ikustia. Ni irutze zait, arre dala. Sekreto handia. Eta gero, entrenador eta arraunen izan, eta lanen jardun, da zea, nekia izugarria da. Izugarria. Nik gehiena horrekin zatzen nintzen. Bai. 28 urterekin hartu zenuen kargu hori, herriko mutila, herrian ondo txertatutako familia bateko kide, kalean ere biliko zine lagunekin eta pentsatzen dut gutxi gehiago. Gutxi oso. Baina guztiek ezagutzen zintuzten, Orion gainetik karga simboliko bat ere sentituko zenuen, ze historia duen horiok. Nola eraman zenuen hori? Ni gaina gauzak oso apetxo hartzituten, naiz da alde hortatik irutu zaite esperientzi bat izan zala pixkat ikasteko. Ikasteko, nere burugataz, nere reakzioataz, nere zeataz. Irutu zait horrek geroare balio izan ditela esperientzi horrek. Eta esperientzia nolako izan duzan hori? Esate zuten bezala nik gauzak oso zeat, eta nik esaten, hori jo bat, hau. Eta nik hartzen itun danak, baina, entrenamentu bakoitza, baina, kanperatu mundu izango horitzak. Bai. Egilegia, esageratua. Eta orduan, nik, desente sufritu nun, porque nez desulere mutil gazte basea, kantauriko historio haundilena dun klubaten, entrenatzaile, nik beti izateten asko zerrezo da municipal izatia aldameneko herrin, norbean herrin baino. Hala da. Eta, irute zait, arraunen berdin dala. Azkenen, gauzak askotan naztu iteia, familikok, nere semia, nere zea, hau, ua. Eta, bueno, batzuko beto xo emateue, besteko kortxio, eta nien itzan ondo ematen oitakua. Bueno, 2003 arte aritu zinen zu entrenatzaile lanetan, horregin zenuen tartetxo bat, hori maila honean aritu zen garaia gaietan, baina arraunlari baten bizitzak eta hain bizitza luzea edo ibilbide luzea egiten duenean, honetik eta txarretik izaten du. Honetik izaten du, irabazten denean, txarretik lortzen ez direnean helburuak, baina noski aldagelako gauzak ere gertatzen dira, eta bezalago kontu ere bai, zuen garaian, zoritxarrez, zorietzu istripu batek taldekide bat ere erabantzi zuen. Hori guztiak kudeatzea ere etzen errexea izango. Bai. Eta hori baino lehenuo kuadrilakua, arraunlaia. Egia. Gero bere Asier Gaztainaz, kanpa. Bere izena txalupai jarri genion, ua baina kuadrilako launa nun. Eta gero txikire bai. Eta hori hor barro, kiston, izugarrizko mazaileko izan zen, baina harrigarritakua. Porque, karo, egunero zaude behakin. Egunero behakin. Guk leheno jaiegunik ez genuen. Guk zazpi egunik egen ditun arraunen. Entrenamentu. Guk ez genuen egunik handa. Egunero behakin genden.
Eta gaina nahi, azkenen urtetan, beti nire aurren. Egia. Banko mobilen baldima, batelen baldima, trainerile baldima, ni hanketik handa txikian. Eta, gauz horiek, nola, eske bizitza hola da, eta jarri berra dakazu, eta bueno, aurrea, beti izaten bezala, itxen gertatzen ere besta meste da, eta orduan, Gero, kirol ikuspegitik noski ez dira konparagarriak biziarak, baina hola, kirol ikuspegitik ere kolpeak jaso zenituzten eta hola, zeintzuk nabarmenduko zenituzke. Kolpek, hola, sonatu bena 2000 bateko kontxa. Eta gero, hola, haundina hori izango zen. Castro gaur hartu zizun, orduko ura. Bai. Egualdi aldaketa bat izan zen, eta gu kale batak gendun, eta gauza asko gertatu zian, eta estropa nahiko bideratuta gendekana, egualdi txarrakin izatean. Ezkenen danak okertu, danak askiatera, eta trapuik ez, itxia. Baina, nola buru nola ez dakat, zeiket, baina ez. Bueno, egianik kolpe galtzen bakoitzen, hartzen golpe handia, ni genitun, honetan itzanik, egun bat beste inokin itzein nahi ez nula, baina ni guatzen ez, hori beti izan detela, Nik infantiletan estropa galdu, aulki mugiko horren da, itxea hunda, atzalenen nintzalanik kaleatako da. Aita etortzi ditzen, motel. Hori baino lasaio hartu bitu gauzak, Segit jok launen harta zeta, ni nere malaletxen estropa galdu genulago, nik infantiletatik juvenila bitartean ibeinen nun ezer orduan pentsatu zenbat igande pasan ditu nik itxen, azarretuta. Eta hori aitak esatea, hori horren elastikoarekin, patroi gisa kontxagin irabazi dituen gizona, zentzure? Bai, eta hori nire aitak esatea, motel, segi jo kalea, eta ibili launakin lasai, gauzak hori baino lasaio hartu bera zaudeketata. Bakoitza dan bezalakoa data. Amaitzen joateko pixkate, zure entrenatzaile garaian, pixkate aldaketa garai ere izan zen arraunean, material aldaketa orduan gertatu zen, batez ere, eta nabarmenen akaso, egurretik ezuntzerako jauzi hori, bai arraunetan, eta baita onzietan ere. Horrek entrenatzaile gisa, egokitzapen asko egitea eragin altzizun zuri? Nik nahi tokatu ditzaien entrenatzaile bezala arraun aldaketea. Orduan, amilibiak bazezkan modelo batzuk, baina jendiak kejatzezan oso gogorrak ziala. Orduan, bizkarretik handarazo asko izate zituen. Orduan, aukera gehiagietzen abezaudek eta bezaudek. Eta kontxa baino lehenu osio, ekarri zituen fibrasko lituano batzuk. Braka edo, ez? Braka horiek. Eta euki genitun, oandikan ezeatzez, ogeiek ifilatzez, eta uste eta aurrenengo iganden ez genitu latea. Eta bigarrengo iganden atea genitun. Eta resultatu hona eman zuen. Bai. Eta gaur egun ez tekit ze brakak badaudela badakit, amilibiak badaudela badakit, baina pentsatzet oan esan dienez gogortasunak eta gauzak eta Moldagarria dira. Bai, topeekin eta bar. Orduan, olako gauzak, karo, ni amilibianea juten itzan, da esatezian, hau baino biuntxiok eta, hau, fabrikante badek ez tekin ungua, eta fibrasko tubok ekartzen zizkiuek, eta erabiltzeitu baitere pertigan, da etziok olako aukerik aniteko, eta nahi gehien hori, aurretikan arronen nebilenen, hori bai, egurretikan zuntzea, bai treineiletan, eta bai bateletan, eta bai txaluketan hoi ikusi gendun bai. Beraz, aldaketa hori parez pare egokitu zitzaizun. Erdi. Porque beste ni guatzen naiz egurrezko enbarkazioekin 85 itxaso txar baten egurakin genden ordun da, getarin ginen gaina entrenatzen. Da saltoka eta dinbita dan bat han salto, baina izugarrizkoa, itxasua zan. Eta salto baten erdiko enbarkazio erdin, zea, ematezun, kuaderno, erdiko, oso osua, grak, erditikan, bai. Erditikan, gero guan, plaka batekin da helduta eta zea, eta hola eman berri izan gendun. Trainerua egiten diren bi kasko aldeen,
lotzaile hori. Erdiko bizkarrezurra. Grak, erditik kanpuzkatuzun. Urte hartan bertan, hori joko kanpoko barra ere, egun hortan bertan, iten aizian, eta ea manintzun erdia. Bai. Eske, izugarritakoa, horreatik junginan Getaria, porque Getaria beti babexago, baina hane pixka tateako, atea orduko, bai, eta, fibrak hori daga, zeik ez, mantenimentu aldetikan asko zerrezo, ura hartzeko tare, egurrak hartzeun pixu hori tare gutxillo, eta komodidade aldetikan ebai. Etzen aldaketa bakarra izan, zuek Euskaligan aritu zineten azken urteetan, eta gero, 2003an, zeure azken urtean, Euskola Beliga dena gaur egun, gara hartan Teka Liga, San Miguel eta barrez hartu ziren, hori ere ezagutu zenuen, eta liga horretan horiok irabazi duen lehen da bizuko bandera, zuen entrenatzaile zinela izan zen. Zango nuke. Ez? 2003an zinen entrenatzaile bai. Bai, baina ez genuen liga irabazi. Liga ez, bandera. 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 Bai. Liga irabazteak kostatu zitzen hori 2019an lehen da bizuko. Bai. Baina gure garainda asko kostatzen ditzaian enbarkazioa nik nahi nun bezala jartzia urte hasieratikan. Askotan irabazi nahi da enion puntu babilatzen aurrenengotikan ni nahi nun bezala enbarkazioa. Geroa jartze ginen, geroa bukaera aldea eta ondo jartze ginen. Eta baino nahiko lan izatek genditu gukan. Irabazita bandera eta bai, baino kezka askokin. Zureita zenak esan dago omen da, mundakan aritu zen garaian eta horien aurka ez zuela inoiz jokatuko. Berak hori legetzate zeukan. Itxura batean, zuk ere baiz, zu horio bakarren ikusi zaitugu. Bai. Bai, nire itak hori izatezun, hori joan kontatzula ez zula jokatuko peine. Eta nik aukera asko izan ditut, baina asko. Eta arraunen nebilela, eta arrauna utzi nunen, urtero lau bost, beti deika. Eta egia da aurrenengo nik arrauna utzita aurrenengo zeatan, urtetan, sobretodo aurrenengo eta bigarren gondala, esaten hon, kauela letxe. Claro, nere bizitza ordu arte, hori izan zen, bai, lana bai, baina niri arraunen itia zen. Eta esaten hon, eta nik ezpeta, amak esaten zian, ez teka aguantatuko, arraunen gabe, ez teka aguantatuko. Bueno, baina opratu berakat, porque ni lehertuta no, deskantzatu berdet, porque ez dit, ja ez dit disfrutatzen gaina arraunen, porque eske nekatuta bilatzen ez, oso nekatuta bilatzen ez. Eta etortze ditzaian da ne harten, batek, gogoa etortze baldimaz eta arrauneako, eta nik zein berdeta. Nik zeiten hon. Goizoko zazpitan hon, eta aurreko urteko entrenamentu nere kasa, bakarrikan. Baiz pare. Ni segur, porque bat etortze ditzaian, itzeiten hon, da, ez. Barru bak beti esatezian, ez. Baina, itzeiten hon jendiagin, da zeata. Sekula jatu gabe, ez diru kontuk, eta ni baina ez da galdetu lako zeigan. Eta enitzan, baina ni baizpare entrenatu. Nien hauka salduko oso intokita, honek zeskak eta olako palmarez azekak, eta ez. Ni gute balde manez, juten eizen tokia, ni saiatuko naiz, aldeten gehiena. Hori dudik ez dakat. Eta izan ditu, baina gero duda hori geota gutxillo. Eta geota errezo, eta geota esaten ez. Zuzeneko erabaki jartu guan. Lo que pasa es que zuk beste zerre inezpezu, praktikamente, arraunen entrenatu, zehatu, zure buruba hortako bakarrikan, golpetikan rast, kendu, eta ni pixkat, ibien izan neharten, zein berdet. Eta nahi etortze baldi mazai gogua, eta ni zein berdet, eta bueno, baizpare entrenatu ingo jau, baina ez, zuzeneko erabaki jartu nuntudik ez dakat. Amaitzen ari gara lehen esan dugu, aite izan zenuen erreferentzia arraunean? Nik
Bien un ezautu arraunen, eta ez fotografitan, eta olako gauzatan. Baino iteko eratan gauzak, bai. Osea, saiatu, entrenatu, gogua, gauzoitan bai. Gauzoetan nik oso gizon zuzena ikusten nun ze hortatikan, trastadikan iteztun ze hoitakua. Ez, alde hortatikan dudik ez dakat aite esan ditzelanik referentia. Segida handiko katea zarete, esan gabe doa, urte batzuk gero dirazu garron alagazen nuenetik, gaur egungo traineruari begiratu, Aritz Iloba, eta Jon eta Mikel Lehenguso ere handituzu. Garai eder batean dago horio, ze pentsatzen duzu edo, ze sentitzen duzu hori gaur ikusten dituzunean? Jode, oso polita dela. Gure itxekuentzako, pentsatzet, etxe guztitako bere familiko jendiak ikuste bezala xe dela, ez? Eta gure segida, eta gaina, lehen urten bezala, irabaziz, jabazuen garaia disfrutatzeko, porque asko saiatzeian mutilak dia, eta disfrutatu, sobre todo disfrutatu ikustia saiaz, eta gozatuz, behaiek probatzia, guk probatu izan duten hori, eta udaletxia, eta herriko harrerak, eta holako gauzak, eta hori oso polita da. Bakigu oso deporte txikila dela, eta txikitasun hontan, pixka destakatzia, oso polita da. Eta gero emateizkizun, arraunak eta emateizkizun balore horiek, bestuaiotan. Bestuaio baten momentuk, bizi izan ditunak oso polita dira. Eta estropa irabazi naiz galdu, barrun sortzeian zea horiek, oso polita diak eta oso aberatza dira. Askotan, jendiak irabazita, ze estropa ekitzako irabazi, eta mundu guztiak kontxa, ez tekizer da. Ne igual etortze zait, plentzin, eta etorrit zait, plentzin jokatu nun trainerilletako estropa bat atzetikan San Juan darrakin da, segita, gu euritan, bruma, egunan, nei estropa hori etortze zait, eta azkenen irabazin gendun. Da, esatez, joder. Eta gero guan barrun gure zeakin da, hoi gutzako getzea. Gauz horiek, bizi izan itzia behaiek, oso polita da. Bueno Miguel Ángel Lizarralde Altxerri, mila esker, gurean izateagatik eta segi zure kolore hori ez gozatzen. Eskerrik asko zuei.